Hurrengo bertsoaldian. Bai, hiru berdin. Bai. Bueno, hurrengo proba nik gutxiago esateko. Elkarri oinak eman ariko dira, 10 handian, bi bertso osatu arte, Egoitz ariko da lehenengo. Irun berriko publiko hau da, aizu serio xamarra. Baldarra. Uler daiteke zu izatean bertsotan horren baldarra. Txarra. Alde batean gaztea dago, beste baten jokin xarra. Beharra. Nahiz eta hemen denok daukagun publiko onan beharra. Bakarra. Hemen txingudi irabazteak da xoladun bakarra. Txingudik noski iraziko du, baina gu klasifikatu. Jokatu. Horretarako saio hau ere Irun berrian jokatu. Baloratu. Epaile horiek nere bertsoa 10ekin baloratu. Justifikatu. Hain ona izan da, lasai egon zuek, ez da behar justifikatu. Hartu. Orduan ere, korrikakuan lekukoa alde hartu. Lekukoa alde hartu. Beraz erosi nahiko zenitun epaia eta epaimahai. Lasai. Eta korbata hori jantzita, gainetik dago lasai. Alai. Bertsotan nahiz ta aritu garen, sarri goxo, sarri alai. Jai. Zuek bederen gure aurrean gaurko hontan duzue jai. Bai. Baina saiatu, saiatu behintzat, egin zarete hori bai. Doinuz aldatu behar dut orain, emozioa emateko. Justifikatzeko. Nere bersoak doinuarekin ondo justifikatzeko. Lepo. Jakintzazu Egoitz nere gatikan, Irun berri bete lepo. Dagoeneko. 10:15 gutxi ziranta, beteta dagoeneko. Jotzeko. Ta hori dena ni etorri naiz, trenan bozina jo.